Bizipozez ibil gaitezen desgaitasun egoera ezberdinak edo anistasun funtzionala duten lagunek kirola egin dezaten lanean ari diren bi elkarte ezagutuko ditugu gaur Bizipozari esker. Eta opari polit bat daukagu zuentzat, beno, batez bi, Maialenek dauka bat eskuetan, eta nik daukat hemen bestea, mundu berri bat guztiontzat bigarren disko liburua Bizipozak aurten argitaratua, bidali behar dizkigu zuen mezu bidez, hemen barruan dauden bi elkarteren izenak. Bi elkarteren izenak bidali eta listo. Eta listo, banaka igaro dira plato honetatik elkarte guztiak, gaur beste bi ezagutuko ditugu, eta hori egin behar duzue, bi elkarte aukeratu eta idatzi mezu bidez. Lehen da bizi jasotzen ditugun bi mezuei banatuko diegu gure liburutxoa. Hementxe Bizipoza mundu berri bat guztiontzat bi hemen daude abesti guztiak, elkarte guztiak, eta benetan kontu ederrak. Gure zenbakia badakizu zein den. 600-44-5 azkar ibili lehen da biziko bi entzat direlako gure disko liburuak. Eta goazen, gaurko gure lehen gonbidatuekin, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioak eta Mindara elkarteak badute kantu berri eta oso polit bat gainera. Bizipozaren proiektuari esker. Datozela gurekin, Amaia Elizondo eta Juan Luis Asensio. Kaixo. Aupa. Kaixo. Amaia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Juan Luis. Bueno, hasiko gara Gipuzkoako, Amaia zurekin, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioarekin. Noiz sortu zen zuen elkartea, nola sortu zen? Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioa 2002an sortu zen, así que urte bukaeran 20 urte beteko ditugu. Eta, bueno, beste Kirol Federazioak bezala elkarteek osatutako federazioa da, baina gure kasuan, esan dezakegu guk desgaitasun guztiak biltzen ditugula, eta haur, heldu eta gazteak, eta hoxe, gure helburu nagusia desgaitasuna duten pertsonak kirola egiteko aukera izatea da. Eta zenbat elkartek, zenbat kirol elkartek osatzen duzuen federazioa? Momentu honetan 30 kirol elkarte daude federazio barruan, eta bakoitzak modalitate ezberdinak egiten ditu, horien artean Mindara elkartea ere badago, eta Gipuzkoa osoan zehar ditugu elkarte horiek. Beraz, kirolari mordoska bat ere, bai? Bai, gutxi gora bera, esango genukena kirol federatuan edo momentu honetan 550 bat kirolari, baina, aurrak, gazteak, helduak, eta, hor, makina bat. Eta ikusten dugu, kirol guztiak, ez da? Asko behintzat praktikatzen direla. Bai. Oraintxe euskal pilota, futbola, errugbia, igeriketa, denetik daukagu, eta, pixkat, interesa pizten duen kirola normalean, hoxe egiten dugu, hori landu, eta, momentu honetan, kirol modalitate dexente daude, eta, osasun honian gaudela esan dezakegu. Eta Juan Luis, hitz egin ezagun orain Mindara elkarteari buruz. 10 urte, dira, okerrezpa gaude, aurten 11. 2011 urtean sortu zen, Mindara elkartea, Oarsoaldean, eta bertan daukago gure jarduna, eta, hortxe gabiltza, bai kirol egokituaren inguruan, kirola sustatzeko, anistasun funtzionala duten pertsonekin, eta modu inklusiboan kirola sustatzeko proiektu honekin, baina ez bakarrik kirol egokitua, baizik eta nolabait alderdi gizartearen anistasun funtzionala duten pertsonek gizarteratzeko, gizartean parte izateko, ditugu ere beste programa batzuk. Alegia, ez da dira desgaitasuna izan oztopo bat, kirolaz eta aisialdiaz gozatzeko, ez da? Hori da, guk hori hasieratik garbi genuen, kirola edonork egin dezake, eta aisialdiak edonork disfrutatu behar du hortaz ere ez. Hori hasieratik garbi genuen. Zema familia zaudete, Juan Luis? Gaur egun, 98 inguru hortan gaude, elkartean, bai. Amaia, ze zerbitzu eskaintzen ditu elkarteak? Guk batez ere zerbitzuak asko, baino bat nahi nuke bereziki aipatu, eskola kirol egokituko sarea da, Gipuzkoa osoan zehar, eta, eskola kirola denok ezautzen dugu, normalean, baino desgaitasuna duten
aurrek eskubidei urratuta izan dute urte askotan, eta orduan guk federaziotik, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, hoxe osatzen jungea eskualdez eskualde, eta 8 urtetik 21 urte bitarteko aurreta gazteek, hoxe kirolastapena egiteko aukera daukate, eta aprobetxatu nahiko nuke esateko, 20 urte ingo ditugula guk federazio bezala, eta urrengo kurtsorako Gipuzkoako eskualde guztitan ongo dala zerbitzu hau, eta nik uste ospatzekoa dala ere bai, ez? Ze ona, hori oso notizia ona da, eta familia asko eskertuko dute hori, ez da? Bai, ze familia asko denbora asko eraman dute itxaroten, horrelako zerbitzu bat egiteko, aukera hori izatea, eta gainera esan barra daukat ere eskualdetako udaletxe ezberdinak, eta baita ikastetxeak ere sartzen jondiala, eta hori izango dala, ez? Inklusioa landu nahi baldin badegu, bidea hortik jonbarko dula. Juan Luis, lehen esan dugu, dituzuela 2 programa esango dugu, bat kirolarloan eta besteak gizarte arloan. Bai, kirolarloan lantzen ditugu batez ere, adina, 8 urtetikan, heldutasun arte ditugu kirol jardunak, ez? Gaztetxoagoa dianean, aurra direnean, piztinako saioak, kirolastapena, multikirola, kirol egokitua, eskola kirola inguruko aktibidadeak egiten ditugu, gero harta aurrak gaztetzen doazen bezala, eskaintzen dizkiogu, beste kirol talde kirolak, pelota egokitua, futbol egokitua, piztina jarraitzeko aukera, edo edonork nahi duen edo aukeratu nahi duen kirol hortan ere laguntza eskaintzen diogu zein den kirola izan da, ez? Amaia, Juan Luis, biontzat galdera bat, zurekin hasita, Amaia, noiz hasi zineten zuek elkartean lanean, zer motibatuta, zer bultzata? Federazioa kirol elkarteek osatutakoa da, eta orduan, orain dela 20 urte, utxune handi bat ikuste zen, zeolako nolabait ez, ez aur gazte eta helduen, ez zegoen federazio bat, ez zegoen nolabait arautua, eta utxune hori ikusten zen Gipuzkoan, eta pixka hortik sortu zen, kirol elkarteek bultzatuta. Aipatu beharra daukat, lehenengo presidentea Mikel Izagirre izan zala, eta kasualitatez Mikel Izagirre ere izan zala ez, Mindarako sortzailea. Orduan, badauka ez, alako lotura, estu bat. Eta zuek, Mindaran, noiz hasi zineten edo zergatik? Mindara sortu zen 2011 urtean, Mikelek Gipuzkoako Kirola Egokituko Federazioa utzizunean, Mikelek zerbait egiten jarraitu nahi zuen, eta sortu zuen jarraipen bat nolabait lehen egiten hasi zena, nolabait Gipuzkoako Federazioa, Kirola Egokituko Federazioa utzetikan altxasun, berak, eta gero martxan utzizunean, eta nolabait erretiru hartu zunean Kirola Egokituko Federazioan, Mindaran bere lana hasi zuen. Eta, ni konkretuki ez nintzen hasieran egon, gerora berak Mikelek deituta hasi ginen guraso talde bat bertan erabiltzaile bezala, o guraso erabiltzaile bezala, eta gerora elkartean lanean, ez? Azkeneko 8 urtetan, gutxi gora bera. Sentsibilizazio lanetan eraritzen zarete, Amaia, zer da kirol barrerak kanpaina? Gu kirol barrerak kanpaina aurkeztu genuen iaz, eta sentsibilizazio kanpaina bat da. Batez ere batetikan, gizartea sentsibilizatzeko, kirola eta desgaitasunaren inguruan. Eta bestalde, nahi genuen zen identifikatu ere pertsonak zenolako oztopoak izan ditzazkiten kirola egiterako garaian, ez? Eta orduan, webgune bat sortu genuen, kirolbarrerak.eus, eta hor edozeinek argitu dezake berak ze oztopo daukan, bere herrian, bere kiroldegian, bere ikastetxean edo kirola egiterako garaian. Eta baita ere, praktika honak ere nahi ditugu hor pixkat mahai gainean jarri, ez? Askotan beti negatiboa edo aipatzen da, eta nahiko genuke edozein herritan zerbait egin bada eta ondo baldin bago hori ere jakinarazi.
Eta, bueno, horretarako aizeate ikusten egia da, bueno, aurpegi ezagunen babesa eta ez da inezagunen ere, baina eskatu genuen, eta hemendik ere eskertu nahi dut deneiz, bueno, inorrek ez digun inungo oztopoik jarri, eta hoxe ez, beraien babesa eman ziguten. Ikustuko aurpegi ezagunak. Bira, hemen txari gara ikusten, ara, begira, Telmo eta Itziber. Bai. Nahi genuna ere pixka bat kanpaina positiboa izatea, ze askotan desgaitasunarekin lotzen ditugun gaiak penatik eta horrela ikusten ditugu eta, bueno, ez gu nahi duguna da pixka bat alaitasunez eta bizipoz ez. Ederki. Bueno, zemat urte, ez da, 20 urte, zuek 10 urte, aurrera pausoak ematen ari zareten sentsazioa badukazue, Juan Luis? Bai, nik uste sensibilizazio egiten delako eta instituzioak poliki sinisten dutelako egiten dugunan pausoak ematen ari gea eta nik uste bide honetik goazela. Asko dago egiteko, baino bide honetik goaz. Eta uneotan esate baterako zer eskatzen duzue, Amaia? Zein dira aurrera begirako helburuak, erronkak? Bueno, nik usteet, bai gizarteari, bai instituzioei, baina baita ere jendeari, gizarteari, eskatu hartzaiola begirada hori zabaltzeko, ez? Ze askotan inklusio hitza erabiltzen dugu, baina ez dakit benetan badakigun zer esan nauten nahi duen gero errealitatean, ez? Ze oraindikan eskubide urraketa batzuk daude, desgaitasuna dituzten pertsonek, eta orduan nik eskatzen dutena da, edo gure federaziotik eskatzen duguna, begirada hori zabaltzea, ez? Eta aukera bat ematea. Desgaitasuna duten pertsonei, eta nolabaiteko auzolanean denok, ez? Mundu berri bat guztiontzat esan dugun bezala, gizartea denentzat izatea. Juan Luis, Mindara elkartean, zuen erronkak, eskatzen duzuena? Bueno, gu momentu honetan gaude zabaltze prozesu batean, zorionez egoitza guk errenterian daukagu eta errenteriko udalak nolabait laguntzen digu proiektu honetan eta orain gaude gure aktibidade zabaltzeko proiektu honetan lokal berri bat prestatzen ari gea, lokal hori nolabait lokal horrekin lortuko dugu gure zerbitzuak zabaltzea edo gehiago izatea eta hortxe gabiltza, 10 urte pasa ondoren hausnarketa zer egin hausnarketa hortan eta proiektu berriak nolabait bilatzen eta azkenean gure laniteko modua da beharrak guri etortzen zaizkigunean behar horiei erantzunez eta hortan gabiltza. Ezagutu ongi dutzen baldin bazaizue Mindara elkarteko kide txikixeago bat, bai? Eider du izena eta Eider Mindara elkarteko kidea da oso ondo pasatzen omen du bertan. Gaur gainera lagun batekin dator gurekin da Eider Garzia. Kaixo Eider! Arratsaldeon! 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 Eider! Kaixo Eider, arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer modu zaude? Pixkat urtetik. Pixkat urtetik? Lasaituko gara pixkanaka eta norekin etorri zara? Ni naiz Maria. Eta Maria, zu ere urduri zaude? Ni pixka bat, ez egin asko Xabi. Beraz, biok zaudete pixka bat urduri, lasai, Eider, zenbat urte dituzu? Ni 12. 12. Mariak ere badu adina? Ditu hilabeteak. Hilabetea ditu. Ongi? Oso. Ederki. Mindara elkartekoa zara zu, Bai. Eider? Zuk Juan Luis ezagutzen duzu, ezta? Hombre. Amaia ere ezagutuko duzu. Gaixo. Ezagutzen dituzu. Bai. Zer da zuretzat Mindara elkartea? Pertsona ezberdina berdina sentitzen garen lekua. Ongi sentitzen zara bertan? Bai. Eta zer egiten duzu, esan duzu pertsona desberdinak elkartzen zaretela, zer egiten duzu bertan? Teknologia. Eta ere piztina egorkitua. Eta nahi dut ere pixka bat pentsatu dugu biak, ez? Aldarrikatzea, umeak ere eroso sentitzea piztina barruan, zeratikan oiz bat egiten du, izugarria. Izugarria. Ni atera nintzen neoprenoarekin horrela.
Hemen bakoitzak bere eskaera ditu, hori horrela da. Horta pasatzen duzu. Horrela, super Eta zein da zurik gehien gustatzen zaizun kirola edo aktibitatea edo jarduera? Ez naiz joaten askotara, baina bai, Mindi. Zer? Mindi. Mindi? Mindi? Zer da Mindi? Teknologiak egiten ditugu hor, eta orain liburu bat egiten ari gara. Ados. Lehenengo egin genuen liburu bat, hori Juan Luis Mindara nola sortu zen, Juan Luisek esan duena, ezkenean. Eta baita ere, ze laguntza euki ditugunez, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen laguntza ere euki dugu, Mikel Izagirreren laguntza ere Mindara sortu zuena. Eta lagun asko izan dituguan, así que oso kontentu. Eider eta Maria, noiztik da zure laguna? Bueno, Maria ez da nire laguna, Maria da nire aizpa. Maria zure aizpada. Ongi. Bai, bira, Maria, ni operatu ninduten dela fastia, eta izan zen oso gogorra Errekuperazioa edo. Errekuperazioa eta hori, eta etxean gelditu behar nintzen hilabete batzuk, eta esan nuen, ze egiten duen nek horrela? Aboa itxita hitz egiten dut. Eta nire amak esan zian, aboa itxita egiten duzu. Ego, bai ama, ez ari ze pasatzen zaidan. Bai ez zaitez ventriloquea. Ba, ben ama, egingo naiz. Tamenago. Beraz, amak animatu zintuen, ez da? Bai, bueno, eta, ere eskartu nahi dut, nondako kamara, horrez? Bai, hortxe. Behiratu kamarara, bai, horrera, bai, oso ongi. Ere eskartu nahi dut, nire izebari, zeren nire izeba da lagundu didana ventriloquea lanetan eta hori, eta mila esker, eta musu erraldoi bat bida zuetik. Ze polita. Maria, Eider aizpa jatorra da? Batzutan una pesada. Eta izugarria. Eta zerretzen da batzuetan edo beti umore honen zegoten da? Bueno, batzutan umere txarra aukitzen duzu. Maria, hori ezin dizu esan telebistan, ondo portatzutete. Bueno, bai, oso jatorra da. Oso ongi. Badakigu oso bideo politak grabatu zenuela Jose Maria Agirretxerekin, ikusiko dugu, begira hementxe. Kaixo, ni Maria naiz eta ni Eider naiz. Etortzen gira Bizipozaren estudiora grabatzera. Eta etorri da Porrotx. Porrotx bailazoa. Eta Porrotx etorri mesedez. Katxi Poreta, zein da zure izena? Ni naiz Eider, eta ni Maria. Maria, maite zaitut. Ai, eskerrik asko zuri ere. Baita zu, Eider, Eiderren azarete. Mutxu bat botako jogu denei, tori. Bai. Agur! Agur! Ze polita, ez da? Oso polita. Eta ze jatorra den, Jose Mari? Baita Porrotxez gantzia ere, baita benetan. Ederki. Gurain beste lagun bat daukagu, guk orain aurkeztuko dizugu gure lagun hori. Asier Maia, arratsaldeon, aniztasun funtzionalari buruz hizketan ari gara, kirola egokitzeko, ze eskubideak dauzkaten bai kirola egiteko, aisialdian aurrera egiteko, eskubide horiek bermatu egin behar dira, Asier. Atxaldean, biztan da, ez? Eider ikusita, biztan da, zenbat gauza egin daitezken, ustezko ezgaitasun horretatik, ez? Igual lehenengo galdera egin beharko geniokena geure buruari da, zer da normaltasuna, ez? Azken batean guztiok dauzkagu matxurak, ez? Matxura desberdinak, batzuk azalean eta lehenengo biztadan ikus daitezkenak eta beste batzuetan ez horren beste. Eta behira, atzo egon nintzen, sex berdinak ikusten. Hora gertu dien,
Telmo eta Aitziberrekin, ez? Hor dauka Aiderrek bere urrengo plaza, antzeslana, monologoak, bere panpinarekin, eta Telmok erakusten du moduan sexberdinak horretan, ez? Beraien larruazalean jarri behar dugu. Beraien larruazal ez bakarrik ezintasun fisikoa dagoenean, ezintasun fisiko mota bat dagoenean, larruazal emozionalean ebai, ez? Nola sentitzen diran, nola sentitzen dituzten gure begiradak, nola sentitzen duden bere inguruan dagoen guztia. Eta hor dago gure erronkarik onena. Nik uste Amaiak esan duela, ez? Inklusibitatea da erronka, baina inklusibitatea da norbere lehenengo pausua, ez? Instituzioek egin beharko dutena ere hor badago, baina hori ez dago gure esku. Gure esku dagoena, lehenengo esku dagoena da begirada hori aldatu. Begirada hori aldatu eta bere larrutan sentitu. Ze begirada horien atzean askotan dago aurre iritzi negatibo gehiegi. Eta biztan da, Eiderri ikusten zaio, zorionak Eider, eta segi zure monologoak sortzen, hor dakazu zure kantxa. Oso polita. Eskerrik asko. Oso polita. Amaia eta Juan Luis, Bizipoza elkarteak zuei zertan laguntzen dizue? Batez ere bozgorailu lanetan, Bizipoza barruan gauden elkarte guztiek errealitate ezberdina ditugu, baina nik uste aman komunean gauza pila bat ditugula. Eta, Bizipoza gure kasu amaitzat opari bat bezala bizi dugu, eta beti oso eskertuta gaude, ze Bizipozari esker nik uste gure mezua toki eta pertsona gehiagorengana iristen da, ez? Zuek ere hementxe zagote, proiektu honen barruan, nahi ibili gurekin izeneko kantua da zuena. Juan Luis, zer moduzko abestia? Gustatu zaizue? Egia esan asko gustatu zaigu, bai hitzak, bai musika, dena oso identifikatuak sentitzen geha abesti honetan, abestiaren alaitasunean, abestiak esaten duenean, benetan asko gustatu zaigu bai. Eider, zuke izan zenuen aukera amak taldekoekin izateko? Jo, bai, eta... Zer moduz? Oso ondo. Bai? Oso ondo. Abestu zenuen? Ez nuen abestu, Dantzatu? dantzatu ez da ere. Hitz egin, bai? Hitz egin bai. Beraiekin Baina hitz egin bai. Ikusten duzuenez, bai. Amaia eta Juan Luis, eskerrik asko etortzeagatik, orain abestiari buruz hitz egin behar dugu, eta sofa guztiak bete behar ditugu. Mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Bai. Eta bete ditzagun sofa, bete ditzagun. Zenbat jende daukagun gaur ez da? Izugarri pila. Musika, Xabi Zabalarena, hitzak Maialen Lujambiorenak, eta hotxen amak, eta gurekin dira Amaia, Maixa, Alaitz eta Kris. Biba, amak! Kaixo, laukote. Aupa! Arratsaldeon, ongi etorri laukote. Eta eseri lasai. Aixo. Bueno, hace festa antolatu behar duguna hemen, ez da? Izugarria. Mila esker etortzeagatik. Galderak botako ditugu eta erantzun guk izenak esango ditugu, baina hitz egin zazue lasai, bai. Alaitz, nola atera zen aukera Bizipozarekin proiektu honetan parte hartzekoa? Proposamena Amaiari deitu zioten, proposamena luzatuz, eta egia esan, 6 eman genuen baietz, beste batzutan ibiltzen geha zalantzan zeingo dugu edo gehiago hitz egiten dugu, baina hontan izan zen egia esan, garbi ikusi genuen hasieratik baietz, eta 6 baietz eman genuen egia esan, 6an. Eta Maixa, ezagutzen zenuten aurretik Bizipoza? Elkartea bera? Bai. Talde asko nola parte hartu duten eta bideoklipa asko egon dian, ez? Kasu honetan bezala, aurreko guztioi pixkanaka ikusten ibilia ginen, aurreko gonbidatuekin eta hola. Eta orduan, guri tokatu zaigunean, gaitzek esan duen bezala, itxu-itxuan. Baiezkoa. Baiezkoa. Eta Amaia, gaur hemen izan ditugun bi elkarteak, Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazio eta Mindar elkarteak ezagutzen zen dituzten? Ez, egia esan behar badeu ez genitun ezagutzen. Ezagutzen ditu beste arlo batzuk ezintasuna duten, nahi gertutikan tokatu zait oantxe igandian gure artetikan jun berria dan osaba aspatzen eukideu. Eta ez gaitasuna esaten da, baino dauzkate balore batzuk ikeragarriak. Eta nik eskerrak eman egizkiet, beraiekin egoten dian jende hoiei. Oso bereziak dialako, daukatelako beste gozotasun bat, beste, ez dakit nola esan,
jarrerak, beraiek ere, beraien artean asko bizitu izan dugu, osaba dalata, eta egia esan bukaera oso hunkigarria izan du da, eta benetan zaintzailei, medikuei, lagunei, lagun pila bat izan ditula, muixu bat, osaba hemendikan, eta etxekoi ere. Etxekoi besarka da handi bat. Ze hona, ze mezu ederra, bota duzuna oraintxe. Eta musikak goxatzen laguntzen du, ez da, Kris? Musikak goxotasun asko eman dezake horrelako egoera batean. Lau izetara izkutuan dauden mezu asko zabaltzeko ere bai. Zuk adibidez, hitzak jasotzen dituenean, ze sentsazio izan zenuen, kanturen hitzak jasotakoan? Dena orokorrian hitzak, musika. Bai konturatu ginen oso gure musika zela, ez? Bueno, antzeko musika iten dugu, orduan seitun barneratu gendun, ez? Oso polita, bai. Bai, egia esan, Xabi Zabalaren musika da, Maixa, baina zu panderoa jotzen ikusten zaitugu, Kris zu trikitisa jotzen, irrintzi bat erentzuten da hor tartean. Bai, Maiana, bai. Bai, Maiana da, bai. Bai, eta Eiderrekin elkarlanea ere egin duzu, Noski. Eiderrek jarri zunar bizipoza, Eiderrena izan zen totala. Eskerrik asko eta eskerrik asko ere. Bai, saltxa jartzen zuna Eider, Bai. Zu izan zinean protagonista totala. Bera da bizipoza, ez da? Eider bera da bizipoza. Gozatu nahi duzu pixkatxo bat zuen abestia, musika? Bai? Ba, esan bezala, gozatu dezagun, Gipuzkoako Kirol Elkartearen Federazioa eta Mindara Elkartearen abestia musikan, Xabi Zabala hitzetan Maialen Lujanbio, eta hotxetan, amak, nahi ibili gurekin. Nahi ibili gurekin, nahiari elkarrekin, neurri hau da neurea, bakoitzak du berea. Txistu joaz, gure soin da gure soinu, dantzatzera eta gozatzera, herriko plaza hartzera. Ze kanta polita eta alaitasuna dauka bestiak. Bai, nik uste Xabi Zabalak azkenean bakila ze musika sortu, kriston musikaria da, eta bakila pixkat egokitzen, eta kanta jaso genuen egia esan oso egoki ikusi genuen guk gure modura prestatzeko oso egoki sentitu genuen, eta tokatzen zan bezala azkenean bizipoza alaitasuna hoi transmititu nahi zenez, erabat egoki, bai. Eta bideoaren amaieran, bideokliparen amaieran, Eider zu agertzen zara amekin, hizketan. Kusiko dugu zati hori? Venga ba. Kus ezagun. Zergatik ez. Kirola bada guretzat ere, eta zuretzat, eta edonorentzat, mugimendua, barrua dantzatzea, dibertsioa, eta taldetasuna ere badakirola. Saiatu eta lortu. Edo ez lortu, saiatu eta gozatuz, eta ikasi. Elkarrekin. Mindara eta Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioaren misioa, jarduera fisiko inklusiboa, kirol egokitua, aisialdia eta formakuntzaileak dira. Nahi ibili gurekin! Eider, zeirutu zaio Mariari kanta? Zer esango dizuet, izugarria. Eskerrak. Eskerra izututan Ez nuen gotxeago espero, Bueno, eta zer da zuen bezalako lau musikarirentzat? Aia? Eider, Maria daukazu hitz egiteko irrikitan hortxe, Eta gainera, errepresentantari mozten dio, txo. Txintxo portatzen ikasi behartu. Zer da, Maitxa zuek bezalako musikari batzuentzat, horrelako abesti batekin, horrelako proiektu batean parte hartzea? Guetzako pari bat izan da. Egia da, suertea edo aigia izaten, opari pila batekin aigeala topatzen bidean, ez? Lan pixkat iten aigia, baina opari hoiekin aigia gozatzen, eta hau izan da
bueno, amets bat baita ere. Ze ore bat izan da dei hori jasotzea eta hori, zalantzik ez erun izan, baina era berean bizipozako partaide izatea ore bat. Baiz, azken finean hau, Kres, hartu eman bat da, zuek asko eman duzue, baina hartu ere, hartu duzue, zer ikasi duzue proiektu honekin? Zikasi deun, behitu zen nolako jendea da hon eta nola iken dien aurre ez, gauzei. Eta gu eozin txikikerekin gaude, askotan ez gera gai aurreiteko, ez? Gauz asko gutxi izkiu eiderrek, bai, bizitzan aurreitea. Eta pozik, ezta? Bai, alaitasuna. Bai. Bueno, mindara hori da, ez, alaitasuna, postasuna. Bai, horixe. Eta hementxe zaudete, Eider hemen barruan zaudete, beste elkarte askorekin, zuen kantu ere hementxe dago, guretzat plazara handi bat izan da, aurtengo edizioko azken elkarteak edo azken kantuak gaurkoa izango da, zuena aurkeztuko duguna, eta gustatuko litzai duke, arduradunarekin hitz egitea. Leire Elizegi, arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon denoi. Leire, gaur aurkeztuko dugu, esan dezagun eskuan daukagun disko liburu honetako azken kantua. Zuretzat zer da? Hau eskuetan hartzen duzunean zer sentitzen duzu horrelako proiektu bat gauzatu dela ikustean? Poza. Hasteko poza eta eskerrak emateko gogo izugarri bat, ez? Ezkenean proiektu hau jende askoren artean osatu dugu, elkarlana izan du oinarri eta denei eskertza eta zorionak handi bat emateko gogoa egin esan. Nolako izan da diskoak izan duen harrera eta bideoklipek izan duten harrera? Polita, oso polita. Eta gaina, hasieran egon ginean esan genuen, ez? Gero eta gehiago ezagutu errealitate hauek, gero eta gehiago gerturatu, ezkenean implikazioa ez ere areagotzen da eta parte izateko sensazio eta gogo hori ere areagotzen da. Orduan, bai sareetan, elkar banatu duen norbanako bakoitzari, elkarteei zabalkundean egiten lanagatik, sortzailei beraiei ere zabalkundean ere egiten lana, elkarteak, bazkideak, denak, denok lortu dugu, hau ez, harrera polita izatea, eta nola ez, komunikabideek, zuek, bai Euskal Herri mailako komunikabideek, eta bai komunikabide txikiek ere, izugarrizko harrera egin diozue, eta benetan eskertzekoa da, ez, horrela uste dugu, guztiontzat beharko luken herri inklusibo hori, elkarrekin sortzea dela bidea. Herri inklusiboa aipatu duzu, Leire, eta bizipoza inklusio horren alde lanean ari den erreferente handi bat bilakatzen ari da. Bai, pixkat, oentxe esan dizudana, ez? Gero eta gehiago ezagutu, implikazioa eta handiagotzen da. Ez, eta egia da, bizipozan komunidade bat osatzen ari gehala, eta komunidadetik, ez, elkarrekin. Hor sinistuta gaudet, eta alaxe sentitzen dugu, ez, elkarrekin aritze horrek, benetan, ekarriko dula, eta egiten ari gehala, ez, guztiontzat beharko luken herri inklusibo hori, euskeratik eta euskeratik. Leire, gu oso gustora aritu gara, bizipozarekin elkarlanean, ez dakitzuk programak ikusteko aukerarik izan duzun? Bai, denak, mentxioen nagon toki honetatik. Eta egia esan, gaur bezala ez, beti irribarre handi batekin ikusten ditu denak, eta hori, ikutu zaizkigu programa guztik borobilak, aberatsak, aizkenean proiektu hau ere elkarlan bada, elkarteak eta sortzaileen artekoa, programan ere, alaxe borobildu dezue, bai elkarte eta sortzaileak bertan izanik, eta, iruditzen zaigu hori, telebistako programa, entretenigarri bat izateaz gain, balorez jositako programa badala, eta askotan ertzetan dauden errealidadeak jasota, horrela borobila aberatsa benetan. Asko eskertzen ditugu zure hitzak. Leire, beste zerbait erantzi nahi duzu, zerbait esan nahiko zenuke, gaurkoa amaitu aurretik? Bai, gaur ni hemen nago, baina hemen nago bizipoza osatzen dugun guzti hon izenean, hori ez, eskerrak emateko, bibazuek osatzen dezuten lantalde osoari, programa bakoitzaren gatik,
Eta horrekin batera ere programak osatzeko egindako bideagatik, ez? Programa bakoitza baino lehenago, programan bertan eta programata gero, ze harreman benetan gertukoa, goxoa, eta hori eskertzekoa da, eskerrik asko handi bat, denon partetik, baina, ni baino egokiago nik uste elkarteak beraiek diala, ez beraiek dira bizipozaren oinarriak, aberasten gaituztenak, egunerokoan, eta beraiek egin dute oparitxo bat zuentzako. Así que nahi dezutenean, hortxe dago bideo. Adengi garen guztion izenean, eskerrak eman nahi dizkizuegu Bibazuek programan eskaini diguzuen aukeragatik. Beroatik, mila esker. Biba! Eskerrik asko! Hemen gaude Derioko zuen lagunak, eskerrik asko zuen lanagatik. Gure eskerrik beroena hain gozo eta hain era unkigarrian tratatzea gaitik gaixotasun arraroen egoera. Gure nahiaren partez, eskerrak eman nahi dizkizuegu. Kaixo Maialen, kaixo Xavier. Eskerrik asko elkarte txikiei abotsa emateagatik. Txernobien lagunak elkartearen egunerokotasuna eta egun Ukrainean bizi den egoera larria plazaratzeko eskainitako tarjeta aukeragatik, mila esker. Eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen programan astean behin saio bat utzi diguzuelako. Eskerrik asko! Ze polita. Mila esker, elkarte guztiei nola ez? Eskerrik asko, bai noski. Guztiei leire zuri ere bai, pentsatzen dugu urrengo urteko diskoa dagoeneko prestatzen ariko zaretela? Bai, horretan gabiltza. Urrengo urtean beste 11 elkarteren kantuak izango ditugu, eta hori gutxienez, beste 22 gutxienez, letragile eta abeslari den elkarlanaren izango. Disko liburua eskuan errez hartzen dugu, baina honen atzean lana handia dago eta lan asko egin behar dago aurrera ateratzeko, ezta? Bai, eta lan asko egiteaz gain hori ez, elkarrekin beti esaten dugu, askotan errepikatzen dugu, baina horrek benetan aberasten du lana, jaekin diogu, baina betiko gogo eta ilusio berdinarekin. Así que urrengo urteko urtarrilean, 3. edizioa hortxe izango da. 3. edizioa hortxe izango da. Asier Maia, berriz ere arratsalde on zuri, entzun dugu abestia, entzun ditugu amak, Maialen Lujambioren hitzarekin, ze abesti ederra eta ze proiektu ederra bizipozarena. Bera, letoak dauka neurria bakoitzak du berea, ez? Ez dakigu bere larrutan jartzen garen arte zein berdintxuak garen guztiak eta besteak, ez? Eta orduan kantak hori oso ondo islatzeu. Eta badago beste historia bat gustatzen zaidana kantarekin, ez? Zate dute herriko plaza hartzera, frontoia hartzera. Gure uztaien azpiran ametsak betetzera edo ametsak betetzen. Azken batean pertsona gea, izakia gea eta guztiak dakagu gure ametsa. Bakoitza bere neurrian, amets batzuk oso handiak dira, beste amets batzuk txikiagoak edo xamurragoak dira, baina pertsona bakoitza handia izan daiteke, ez? Hoi da gure erronka, gure bakoitza neurriko ametsak, bakoitzan doaien, ikasleekin gertatzen den moduan askotan, foko guztia jartzen dugu ondo egiten ez duten horretan. Eta jarri beharko genuke fokoa ondo egiten ditugun guztietan. Guztiok doai asko dauzkagulako, eta guztiok egiten ditugu gauza hori asko. Ikusgai dago bizipozan atzean dagoen guztia, elkarte bakoitza egin dutena, musikariak, abeslariak, etragileak, beraz, eutxi eta esan duten moduan, euskaratik eta euskaraz. Hori ere, ez da asko. Osongi, Asier, mila esker gaur ere gurekin izateagatik, eta mezuak jaso ditugu, eta baitugu bi izen, Xabi? Perdauzu liburua? Bai, adi, leire zuere adiz, disko liburua oparitu egingo ditugu, bi oparituko ditugu orain, Begira, lehendabizikoa Beasaindik Ekaiz Goikoetxearen zat. Ara? Ekaiz Goikoetxearen zat, lehendabizikoa, eta bigarrena Altxasutik Ainhoa Mundinanoren zat. Berez hortxe ditugu, bi liburuak banatuta, bat Beasainera eta bestea Altxasura. Eskerrik asko mezuen gati zuei ere. Eskerrik asko parte hartzeatik. Eider, zer esan nahi zen egun? Mila esker Gamon ikastetxera, mila musu, eta pena ez, urrengo urtean
ja bani joala, eta naizela egongo zurekin, Ana, baina musu asko hemendikan. Eta zu Maialen zer esan nahi zenuen? Eider, agurtu behar... Maialen, Maialen zer esan nahi zenuen? Eider, zera du zure amonak? Nire amona Manuela. Zure amona Manuelak egunero ikusten gaitu, ezta? Bai. Ba, orduan beserka bat bidali beharko dioguta musu handi bat zure amonari, ezta? Ba, hemendik musu handi bat, Eiderren amona Manuelari. Hortxe, gure Apa Manuela, Manuela, bai horixe, denoi. Bueno, ba, plazerra handi bat izan da beste behin. Eskerrik asko, Leire, jarraitu lanean, lan asko daukazue. Eskerrik asko, Leire. Berriz, eta animo, animo asko urrengo proiektu berriarekin. Eskerrik asko amak, abesti zoragarria, egan egin dezala orain eta bete dezala bere funtzioa, eta Eider eskerrik asko. Ondo izan, Eskerrik asko zuei. Eta Maria, noski, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.